Bueno, dakizuenez, Islanda ezkutatu taldea, 1936ko gerra, eta bere ondorenak, lasar teorian inguruetan nola gertatu ziren ikertzeko jaio zen. Egia zaleratu, biktimek merezi duten errekonozimendua eskaini, erreparazioa eta berriro ez errepikatzea bilatzen dugu. Horretarako, herritarren laguntza beharrezkoa da. Hain zuzen ere, zuek eman diguzuen laguntza eskertu nahiko minizueke gaurko honetan. Hoxe da gaurko ekitaldiaren helburua. Iaz bezala gaurkoan ere eskertza eman nahi dizuegu herritarrei eta bereziki testigantza eman duzuen guztioi. Ez dugu sinisten urte luzez historia ofizialtzat kontatu digutena. Behar adina aldiz errepikatu beharko da armen indarrez demokratikoki aukeratutako republikar gobernuaren aurka altxa zirenak, Espainiako ejertzitoren gehiengoa, erreketeak, falangistak, albinistak, Eliza Katolikoaren zati handi bat, burjabe handiak, industri jabe handiak eta partidu politiko batzuk, zeinak zeda osatzen zuten, izan zirela. Beraiek erosiatu zuten armekin bozka kutxetatik irtetako gobernua. Beraiek piztu zuten gerra estatu kolpeak porrot egin zuenean. Beraiek sustendatu zuten ekonomikoki eta beraiek riskatu zieten laguntza Alemania naziari eta Italia fasistari. Denok dakigu naziek eta fasistek ondorioztatu zutena beraien herrialdeetan bigarren mundu gerraren ondoren. Alemanian 10 milioi pertsona baino gehiago hil ziren, eta Italian 3 milioi inguru. 1936ko gerra amaitu ondoren gertatutakoa ezkutuan egon da. Bakea, beraien bakea, milaka preso kontzentrazio eremuetan, milaka langile batailoietan, milaka eta milaka fusilatu, 140 milioi inguru, horietatik 95 milioi oraindik bide bazterretan, soroetan aurkitu gabe daudenak. Guzti honek gose, errepresio eta atzerakuntza egoera bat sortu zuten. Desastre hau ulertzeko gogoratu behar da, 1936ko industria eta nekazal produkzio maila ez zela berreskuratu 1940-1941 urterarte. Honek izen bat du. Miseria. Hain zein ikaragarria gertatutakoa eta gizartean sartutako beldurra hain izugarria, 1939 urte beranduago, gure ikerketak aurrera erabateko oraindik testigu mutuak aurkitzen ditugula. Zorionez, gero eta lasar teoria eta industrializazio garaiko etorkin gehiago kontatu dizkigute beraien bizipenak. Bai lasar teoria eta bai beraien herrietan gertatutakoak, Salamankan, Zamoran eta bar. Beraien testigantzen esker ikerketa ildoak ireki ditugu. Gu bakarrik ezin izango genuke hain beste informazio bildu, eta seguru gaude zenbait gertakari betirako galdu zirela. Beraz, gaur guri ikerketa talde bezala eta etorkizuneko lasar teoriarei hainbeste informazio eman diguten pertsona horiei omen egin nahi diegu. Zuei omen du nahi zaituztegu. Noel Conway City University of London neuropsikologoak dio, memoria identitatearen sortzea ardatza dela. Nahiz eta hala ez dirudien, memoria historikoa berreskuratzen, gizartearen garapen harmonia txurako ezinbestekoa da. Eta identitate sortzaile. Eta batalla hori, berreskuratzearen batalla, zuek ari zarete irabazten. Mila esker. Aiteko, ez azteko, transmisioa dugu tresna eta zenta belarra. Horregatik, gaude, gau, hemen, bertan. Etorkizuna, bai pertsonala eta herri batena, egunero sortzen dugu. Unero egiten dugu, ere egitzen dugu. Baina oso garrantzia handia du etorkizun hori nola egiten dugu. Modu zabarrean egin daiteke, oso labarrean. Korronteak, egunerokoak, telebistak eramaten gaitu eta hortxegoaz, txotxun bilo. Baina modu egitzaian ere egin daiteke. Gu etorkizunaren protagonista izanik. Gu gure etorkizunaren jarri. Eta hauxe da, dudai gabe, gure herrirako, gure lasarte horia eta gure Euskal Herrirako nahi duguna. Egia jakitea eta biktimei sufritutakoaren aitortza egitea direlako, etorkizunean benetako bizikidetza lortzeko tresna bakarra. Hainbeste urtetan, hainbeste hamarkadetan behartutako isiltasunaren ondorioz, gerragaraian eta ondoren ere, gure herriak pairatu zituen eskubideen urraketak norberak bere barruan gordeta izan ditugu askotan. Ia, 80 urte jaso dira
2006ko gerra hartatik. Milaka eta milaka pertsonei neurrikabeko sufrimendua eragin zien gerra hartatik. Eta gaur egun, 2015ean, orduan sufritutako erabat azaltzeko asko falta zaigu. Erakundeok ari gara lan hori bultzatzen. Baina herri bakoitzean, auzo bakoitzean, oroimen historikoa berreskuratzearen alde lanean ari zareten elkarteak zarete prozesu honetan funtsezkoa. Eta zuekin batera nola ez, zuek frankismoaren biktima zuzenak eta baita zuek zenideak ere. Zuek zarete oroimen historikoa berreskuratzeko lan honetan giltzarria. Zuen testigantzek, zuen historio pertsonalek ematen diotelako benetako zentzua erakundeon eta elkarten lanari. Islada eskutatuak, Lasarte Oriako udala eta zuek frankismoaren biktimak egiten ari zareten lanari esker, posible egiten ari zarete gerra eta diktaduraren gehiegikeriak azaleratzea. Gerra eta diktaduraren injustizia zuen larruan sufritu zenutenak merezi duzuen egia eta inbeste urtez zor zeniguten aitortza jasotzen ari zareten. Eta aldi berean, egia jakitea biktimen eskubidea den bezala, gizarte osoaren eskubidea ere bada. Zuei esker, gizartearen eskubide hau ere bermatzen ari gara. Eta eskubide hau bermatzea benetan garrantzitsua da. Gizarteak egia jakinda, horrela bakarrik zendatzen baitira irekitako zauriak. Eta egiaren gainetik bakarrik jarri daitezkelako etorkizu hobe baten zimentu sendoa. Gipuzkoako Foru Aldundiak eskertu nahi dizuegu hemen zaudeten guztioi egiten ari zareten lana. Guk gure aldetik zuekin dugun konpromisoa berresten dugu. Egia jakiteko eta sufritutakoaren aitortza egiteko, egiten ari zareten lana bultzatzen jarraitzeko konpromisoa berresten dugu. Gudan-gudani ibili nintzan ama bila bete buru mendi batzutan arrisko handitan bestetan ere ez seguru ezertarako gogorik gabe gorputzetik erdilelu makarra mera atzera korri aurrera egiten ez tegu eta azkenean atxiloturik ikusi behar geren